Zuztarretatik oinez, Ugao Miraballes, Udiarragako Ama Birjinaren aterpean. Ugao Miraballes herriko urigunea ezagutuko dugu ibilbide honetan. Ibilaldi laburra da, kale artekoa gainera, baina Ugao uriaren erdialdea ikusteko guztiz ederra. Tren geltokian hasi, Udiarragako Andra Mariaren santutegia eta inguruak ikusi, Udiarraga kaletik udaletxeko plazara, Usila zubira gero eta zubi batetik bestera udaletxeko plazan amaituko dugu. Ugao uria da. Gaztelatik Bilborako erregebidean atseden hartu eta salerostratuak egiteko lekutzat sortua, Villanueva de Miraballes izenagaz. Lehenago, Ugao esaten jakon lekuan. Gaur egun izen biak erabilten dira, eta izen ofiziala Ugao Miraballes da. Bilbo, Bermeo eta Portugaleteko portuetatik salgaiak Gaztelara eroateko bide nagusia zan. Hori agirian dago kaleak eratzeko moduan. Herri txikia izan arren, erdigunea edo herri kaskoa dauka, inguruko herrietan ez dagoana. 20. mendean izugarrizko aurrerapenak eraldatu eben herria. Industrializazioak fabrikak eta poligonoak ekarri ebazan, eta horrek beharginak eta eurentzako etxeak egin beharra. Fabrika zaharra, Pradera eta Hilados dira entzutetsuenak. Beste alde batetik, 1983ko Uriola ikaragarriak astinaldi larria emon eutzan herriari. Eta barriro halangorik gerta ez daiten, errekaren bidea aldatu eta zubiak barriztau egin ziran. Trenak zeharkatzen dau herria aldenik alden. Guk tren geltokian hasiko dugu gure ibilbidea. Etxe baten itxurea dauka. Izan be, bertan bizi ziran geltokiko burua eta bere familia. 20. mendearen hasieran gure inguruan zabaldu zan neobasko estilokoa da. Hau da, eraikuntza barriak izan arren, hemengo tradizioko estiloari eusten deutzana. 1929an inaugurau eben. Denbora aretan, Orduña eta Bilbo arteko geltoki guztiak estilo berean eraiki ebezan. Geltokiaren azpian, ezkerretara, Torre de Ugao kalea daukagu. Gaur egun, trafikorako kalea bada be, hor egon zan Ugaoko torrea. Gaurko lekukoek ondino gogoratzen dabena. Uria sortu aurrekoa zan, eta 1968an bota egin eben. Kaminoaren beste aldean daukagu gure hurrengo geralekua. Udiarragako santutegia, ugaotarren nortasun agiria. Udiarragako Ama Birjina, Udiarraga auzoan agertu izan, eta horrek eztabaidea eragin eban Ugao eta Zeberiokoen artean, bakotxak bere herrira eroan guran. Postura baten bitartez ebatzi zan kontua. Herri bakotxak kandela bina ixetu eta gehien irauten ebanak beretzako ermitea. Halan lortu eben antza ugaotarrek Ama Birjina hori. Herrira eroan eta auzolanean ermitea eregi eben. Ez oraingoa, horren aurretik leku berean egon zana baino. Udiarragako kofradiak herriko familia guztiak batzen zituan. Etxe bakotxetik bat kofradiako kidea zan. Iraileko Ama Birjinaren omenez ospatzen eben urteko bazkaria. Otordu horri Fiesta de la Caldera esaten jakon. Izan be, ermitan bertan, korupean dagoan lapikoan prestetan eben bazkaria. Lapiko horrek Udierraga de 1848 dauka idatzita. Bazkariaren ohitura hori joan dan mendean galdu egin zan, baina barriro be indarrean dago eta jendetza handia batzen da gaur be babaiana egiten ermita aurrean. Lehen, santutegiaren ondoan kioskoa egoan. Bertan joten eban herriko bandeak domeka eta jaiegunetan. Oraindik oraintzu, Ugaon askoz etxe gitxiago egoan. Lekukoen esanetan, dana zan landa ta solo. Udiarraka inguruan bertan, laborantza ederrak egoten ei ziran. Udiarrakak emoten deutso izena, herria zeharkatzen dauan kale nagusietako bateri. Hortik joango gara plazaraino, hor batzen dira herriko eraikin nagusienak. Alde batetik udaletxea, arkupe ederragaz. Horman, herriko armarria ageri da, lapiko ta guzti. Bereizgarri hau leihoetako burdinetan be badago. Eraikinak hiru zati daukaz, erdian torrea dala. Udaletxearen azpian egoan lehen eskolea. Herrian, umea asko ez egoanez, danak eskola berera etorten ziran, baina bananduta. Neskak nesketara eta mutilak mutiletara. Alboan dago San Bartolome eleizea. Berau da herriko patroia. Ata guzti be, herritarrentzat Udiarragako santutegia da nagusia. Eleizea lehen Uriaren mugetariko bat zan. Gaur ostera, Uriaren bihotz-bihotzean dago, etxez eta kale barriz inguratuta. Plazaren beste aldean, aurrez aurre, Jane jauregia dago. Casa la Justizia izenez be ezaguna. Gaur egun, kultur etxe eta herriko historia ezagutzeko zentroa da. Etxe dotorea da. Sarreran arku bikoitza dauka eta ganean burdinazko balkoia. Izan be, inguru honetan burdin mea aberatsa egoan eta burdina lantzeko tradizio handia egon da, burdinolen denporetatik gaur eguneko industria metalurgikora arte. Herriko patroia San Bartolome izan arren, lehenago Gorpuzti egunean prozesioa egiten zanean, kale zati hori lorakaz edertzen zan. Udiarragatik San Bartolomeraino altarak prestetan ebezan, mantelik onenakaz eta kamino guztia lorez beteta. 20. mende erdira arte, Udiarraga kalea zan nagusia, ez zegoan besterik, berau zan erregebidea. Alde bietan, etxe txiki zaharrak eukazan, behean kortatxua, behi pare bategaz, eta gainean pixua eukiela. Bakotxak bere solo zatitxoa be eukiten eban, nahiz eta gero lantegietan behar egin. Plazatik hur-hurrean topauko dugu Hiru Txorroko iturria edo Fuente de los Tres Caños, Goikuria edo Goikiritik ura hartzen ebana. Ur hori ondo estimadua zan bide luzea egindako zaldi eta zaldunentzat. Agirian dago orain be, lau aldeetako baten abereek edateko askea, besteetan ostera iturria dago. 1950ean, etxeetan ura ipini arte, egunero uretan iturrira joan beharra egoan. Ha zan herriko batzarlekua be, herritarrek ondino gogoratzen dabe Bermeotik arrantzaltzaile bat etortzen zanean, hain jartzen zala bere generoa saltzen. Iturriak ganean harrizko bolea dauka, eta kofradiako bazkariak egiten ziran garaitik dator jaiaren amaieran boleari bueltea emotea. Kalearen amaieran Usillara helduko gara, bederatzi begiko zubia begira daukagula. Trenbidea doa ganetik eta errepidea azpitik, herriko sartu-irtena hortik egiten da. Lehenagoko eran eginda dago, harriagaz eta hareagaz bakarrik. Zubi horren ondotik bueltauko gara plazara, erreka ondoko paseo ederretik. Futbol eta futbito zelaiak eta kirol azpiegitura hau guzti hau lehenagoko zubiaren ganean eginda dago. Izan be, 1983ko ur handiek kalte handia egin eben Ugaon. Hainbat etxe aurretik eroan, jentea eta ganadua be bai, gertakari lazgarria izan zan benetan. Lekukoek ondo gogoan daukiez orduko bizipenak eta estutasunak. Alkarreri emondako laguntasuna be bai. Harrezkero, errekearen bidea aldatu eta zubia egondako lekua lurpean geratu zan, eta herria asko aldatu da. Erreka inguruetako freskurea eta uraren murmurioa lagun dogula joango gara zubi batetik bestera. Heldu gara helmugara. Ugaoren bihotza ezagutu dugu. Uritxo honen pitxirik politenak, jaietako irrintziak eta hondamendiak ekarritako negarra. Zuztarretaraino sartuta, oinez heldu gara gaur eguneko herri ederrera.